ari gara eguerriko amabiak iragartza dituztenak. Hasi dira Iruñeko feriak euskaldunon hiri buruzagien, Hemingway iztiriatu zen bezala, festak estanda egin du, Azbiru lau kanta sakonak diren bezala, Iruña oso txikia da, baina ardua edatea diduakion ez da, festa kontu eiduakien ez, aita zainduak berak ezagutzen gaitu, mundu osoa begira dugu datozen egunotan, 204 orduko festa hasi da, sexu erasorik gabeko 204 ordu izan daitezela eta aldela eta eskatzen hasita poliziari gabeko 204 ordu. Eguraldia ikusita balirudik ustailaren 6an San Fermin bainoago, azaroaren 29an Done Saturri ospatzen ari garela, zerua gris dugulako, baina bihotza ordea ez, bihotza gorri edo bihotza zuri gorri, jezdea algaraka, jendea pozpozik eta udaletxe barruan goizeko tenore honetan gaintzaren biribilketa, La Pamplonesa udal musika bandak, gaitariek eta txistulariek jota. Aurrera Peio! Aurrera Peio!